Kaixo, hau ikusten ari baldin bazara, euskaraz dakizun seinale da. Baina ziur ezagutzen duzula euskara ikasten ari den edo ikasi nahi duen norbait. Bideo horretan lagunduko dion aplikazio bat gomendatu diezaiokezu. Kaixo izena du eta ohiko egoeratan euskaraz komunikatzen laguntzeko balio du. Lehenik eta behin azalpenak zein hizkuntzatan jaso nahi dituzun aukeratu behar duzu. Ondoren, menu nagusiko aukera hau zapalduzkero, hiztegitxo bat topatuko duzu. Oinarrizkoa baina oso zabala. Kalabazina. Aplikazioaren muina ariketak dira. Gaika sailkatuta daude. Agurrak, janariak, erosketak eta abar. Gai bakoitzaren barruan, esaldiak edo elkarrizketak landu daitezke, ariketa mota desberdinen bitartez, hiztegia, entzumena, ahozkoa edo idazmena. Ariketak osatu ahala berdez markatzen dira eta gainera txartel batzuk lortzen ditugu ikasitakoa praktikatzeko. Ardo beltza. Vino tinto. Earki, eskerrik asko. Zergatik izan daiteke baliagarria euskara ikasteko aplikazio bat telefonoan edukitzea? Batetik testuak eta irudiak soinuekin konbinatzen dituelako, eta hala gauzak ikastea errazagoa da eta oskera landu daiteke. Eta bestetik, beti sakelean daramazu, beraz, edozein tokitan zaudela ere, 10 minutu atera ditzakezu euskara ikasteko. 785 647. Kaixo Eluyar Fundazioak garatutako aplikazio bat da eta iPhone eta Android telefonoentzat eskuragarri dago. 3 euro balio ditu eta badauka doako demo bat proba egiteko.